gaur Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrean Gipuzkoako Eskuartze Sozialeko langileak elkartu gara 10 hilabete daramatzalagulako Eskuartze Sozialeko negoziazio kolektiboarekin. 10 hilabete hauetan hitzarmenean ez da aurrekorderik egon eta edatzen patronala gaur gaurkoz ez du nahi gai ekonomikoak landu. Beraiek diote administrazioak oraindik ez diela erantzunik eman ekonomikoari dagokionez eta ondorioz hemen elkartu gara sektoreko langileei deialdi bat zabaltzeko, hau da azaroak 17an egingo den mobilizaziorako. Bestetik esan behar da, bai hiru sindikatuok, LAB, ELA eta Komisioneseri Gipuzkoako Foru Aldundiko Zaintza eta Politika Sozialen Departamentuak bilera bat eman digula eta bertara sektoreko gai ezberdinak eramango ditugula.